euskaltzale guztiei, Euskal Herriko euskaltzale guztiei ideia, larunbatean etor daitezen. Garrantzitsua da, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesu honetan momentu garrantzitsuan gaude, momentu kritikoan gaude, eta guztion bultzada, gizartearen bultzada, herritarren bultzada ezinbestekoa izango da, eta hori agerian uztea ezinbestekoa izango da, beste eragile batzuek ere mugitzeko eta benetan euskaraz bizitzeko behar den dena, euskaraz bizitzeko baldintza errealak, politikoa, soziala, materiala, kulturalak eskuratzeko. Iruditzen zaigulako euskararen normalizazio eta biziberritzeari, euskarari pizkunde berri bat emateko bidean, Iruñeko larunbateko euskaltzaleen martxa mugarri eder bat izan daitekela. Euskaltzaleon martxa hori 3 zutabek osatuko dute, Iruñeko 3 leku desberdinetatik abiatuko direnak, hoietako bat Runa Parketik, bestea Askatasunaren plazatik eta bestea hementxe bertatik, Antoniutitik, eta baten goiburua edo izango da ofizialtasuna euskararentzat, ofizialtasun osoa Euskal Herri guztian, beste bate izango da euskaltzaletasunaren balioa eta ezinbestekotasuna aldarrikatuko duena, eta hirugarrenak hizkuntz politiketan eman beharreko jauzia aldarrikatuko du.